Kaixo, esaerak dio ez erreztela betiko, baina gaurko saioan ikusiko dugu oso gertu dabiltzala zenbait produktu. PFAS izeneko konposatu kimikoak izango ditugu hizpide. Substantzia horiek erabilera asko dituzte, euritarako arropa iragazgaitzetan, sukaldeko tresna itsasgaitzetan, makillajean, baina batez ere ezaugarri batek bereizten ditu. Denbora asko behar dute degradatzeko, eta horregatik betirako kimiko ere deitzen zaie. Zer ondorio ditu betikotasun horrek gugan, gizakiongan eta ingurumenean. Horixe jakin nahi dugu gaurko saioan. Has gaitezen! Gipuzkoako osasun publikoaren egoitzan egin dugu hitzordua Ane San Roman kimikariarekin. Hemengo laborategietan egin du doktore tesiaren ikerketa. Betirako kimikoak, hau da, PFASak odolean detektatzeko metodo berritzaile bat garatu du. Eta oihartzun handia izan du, Goierri eta Urola eskualdeetako gazteek osatzen duten INMA proiektuko laginak erabilita, haien odolean dauden PFASak zehaztu dituelako. Kaixo, Ane. Kaixo. Hitz egin dezagun PFAS izeneko substantzia kimikoei buruz. Zer dira, zehazki? PFAS edo konposatu per eta polifluoralkilikoak konposatu sintetikoak dira, batez ere karbonoz eta fluorrez osatutakoak. Dira hidrokarburo bezalakoak, baina hidrogenoak fluorrez ordezkatzen dira. Zer diren esan duzu, kimikaren ikuspuntutik, baina zertarako diren, argitu beharko dugu, ezta? Oraintxe bertan hemen inguruan badugu PFASik? Bai, gure gaur eguneko produktu askotan aurki ditzakegu PFASak. Adibidez, arropetan, uraren aurkako txubaskeroetan, Goretexeko botetan, nire makillaje waterproofean. Nire makillatuta nago, behar bada. Izango ditut, PFASik, oraintxe aurpegian ez da. Iraunkorrak izatea da PFAS izeneko substantzia edo konposatu horien ezaugarri nagusia ez da, baina zerk egiten ditu hain iraunkor? Hain iraunkor izatea eragiten du batez ere karbonoz eta fluorrez hainbat atomoz osatuta egotea. Karbono eta fluor loturako balente honek, kimika organikoan existitzen den loturarik sendoena da, eta hori apurtzea oso zaila da. Molekularen tamaina edo luzerak ere zer ikusia du, ezta? Iraunkortasun hortan, ezta? Bai, zenbat eta luzeagoa izan kate hori, orduan eta iraunkorragoak dira. Eta betirako kimikoak direla esaten dira, ezta? Bai, degradaezinak dira. Batez ere naturalki, degradatzeko beharko genuke prozesu oso zehatzak, ze termikoki oso egonkorrak dira, ia kimikoki inerteak. Hala ere, iraunkortasun horrek epe muga bat izango du, ezta? Zenbat denbora iraun dezake degradazio hori abiatu edo hasi arte? Konposatuaren araberakoa da. Normalean batzuk, orain berrienak, egun batzuk irauten dute gure gorputzean, baina historikoak edo orain erregulatzen hasten ari direnak,
ia 40 urte iraun ditzakete bai ingurumenean, bai gure gorputzean. Lehen esan duzu, 100 urte ere bai. Bai. Zein da errekorra, esango du, zein da errekorra? Luzeena, nik ezagutzen dudan luzena, 18 karbono ditu, eta ikusi da organismo batzuetan, ez dakit izaki bizi duenetan ikerketak egiten dira normalean animalietan, zeluletan eta hori, ikusi da 88 urte iraun dezakela. Zer ondorio ditu, hain luze irauteak denboran? Azken finean, esposizio kronikoa izatea, naiz eta maila zubilgarri batean izan, eraginak izan ditzake denbora pasa ahala. Ze azkenean, esposizio iturriak hainbat dira, eta pixka bat hartuz iturri bakoitzetik eragiten du koktel efektu hori gure gorputzean. Burura etorri zaidan, ez da, guztiok etxean txamarra bat erosten dugunean, uraren kontra duen tratamendu hori hainbat urtera desagertu egiten da, ez? PFASak nora doaz eta nola iristen dira gero guregana? Azkenean, zu jaka hori botatzen duzu paperontzira, eta azkenean bertederoetan bai metatzen dira PFASak dauzkan objektu asko, bai industrietakoak, etxeko gauzak, eta gero hori pasatzen dira bai lurrera, gero akuiferoetara, gero uretara, eta azkenean bueltatzen dira gugana. Hori da bidea, ez da? Adibidez gero desmakilatzen naizenean, hori botatzen duzu. Bueltan etorriko dira. Betirako kutsaduraren mapa da irudiotakoa. Lemon egunkariak eta bere 17 bazkideek sortu zuten orain bizpahiru urte, PFASen inguruko proiektu baten harira. Substantzia horiek eragin duten kutsadura maila erakusten duen Europako lehen mapa da. Gorriz, PFASez kutsatuta dauden eremuak agertzen dira. Urdinez, ustez kutsatuta egon daitezkeenak. Substantzia iraunkor hauek garatzen dituzten enpresak ere adierazi dira. PFASak ingurumenean zenbateraino zabalduta egon daitezkeen ikusteko adierazgarria da mapa. Nunai agertu aldira. Agertu aldira izuri industrialetan, agertu aldira araztegietan, eta gure inguruan edozein sedimentu ur edo biotan aurkitu izan ditugu. Plentziako itsas estazioan, ingurumenean dauden kutsatzaileak aztertzen dihardute, tartean PFASak. Zehazki haien eragin toxikologikoa aztertu nahi dute. Ezagutzen dira, industrian erabiltzen direla 5.000, erreferentziatuta daude igual 1.000 PFAS desberdin, eta bakarrik ezagutza toxikologikoa oso eskasa da, eta horregatik gure asmoa da gehien erabiltzen diren PFASak ezagutaraztea zein den haien ondorio toxikologikoak, eta zein den haien agerpen maila ingurumenean. PFASak molekula organiko oso txikiak dira, eta batez ere polimeroei batuta, plastikoei gehituta alegia, hainbat produktutan aurkitzen dira. Tefloian, suitzalgailuen aparrean, arropetan. Tresna horiek erabilerarekin degradatu egiten dira eta PFASak askatu. Hala, gure uretan amaitu dezakete, esaterako edateko uretan. Europako batzordeak dagoeneko arautu du edateko urak izan dezakeen PFASen kontzentrazioa. Eta lehenetsi ditu 20 konposatu. 20 konposatu horiek neurtzeko baliabide onak daudelako eta kontzentrazio oso basutan neurtu aldirelako, eta erreferentzi moduan 20 horien balioak izan behar dira oso basuak, eta gero modu orokorrean beste neurtzeko modu bat da PFAS guztiak. Eta hori ere kontzentrazio oso basuak dira eta horri dira araututa daudenak. 20 horiek lehenetsita edo PFAS oso orokorrak guztiak. 1950ko hamarkadan, konposatu hauek eskaintzen zituzten propietate berriek bultzatuta, neurrigabe ekoiztu ziren eta ondorio toxikologiko larriak ekarri zituzten. Horrek mundu zientifikoaren alarma piztu eta haiek ikertzeko interesa sortu zuen. Nunai agertzea interes zientifiko ekarri zuen, jakiteko
zein zen haren ekarpena. Eta hortik aurrera ikusi da, hain zuzen, konposatu asko toksikoa direla, oroar ez direla konposatu atseginak ingurumenean inunik ere ez, eta hortik aurrera batzuen debekua eta besteak batzu nolabait zaintzan daude debekatzen diren, hala ez. Plentziako itsas estazioan eginiko ikerketek erakutsi dute gure uretan dagoen PFAS kontzentrazioa txikia dela. Nanogramo litroko eskalan neurtzen dituzte eta joera beheranzkoa dela ikusi dute gainera. Hala ere, ohartarazpena egiten dute. Europan nonahi agertzen dira, Euskal Herrian leku askotan ikusten da, eta duela gutxi gure azterketan ikusi dugun bezala, umeen odoletan ikusi izan dugu maila esanguratsu batean. Guardia jaitsi gabe, ikerketa zientifikoak PFASen unibertsoan sakontzen jarraituko du, ingurumenetik betirako kimikoak ezabatzen joateko. PFASak haiekin lan eginezkero bakarrik xurgatzen dira? Ez. Kutsadura industrialaren eta deskonposizio prozesuen ondorioz, PFASak ingurumenera eta uraren eta elikagaien sistemetara iritsi dira, eta hortik gure gorputzetara. Horregatik, substantzia horiek xurgatzeko arriskua ez dute produktu kimiko horiekin lan egiten duten pertsonek bakarrik. Jendeak PFAS maila baxuak izan ditzake gorputzean, kutsatutako lur eta uretan hazitako elikagaiak kontsumitzeagatik, edo substantzia horiekin tratatutako produktuekin kontaktuan egoteagatik, hala nola, zartagin itsaskaitzak eta ura aldaratzen duten ehunak. Arriskua kontzentrazioaren araberakoa izango da. Betirako kimiko horien maila altuagoa izan dezakete, adibidez, industriako langilek edo talde zaurgarriago batzuk, hala nola, emakume haurdunek, fetuek edo haurrek. Hane, zuen ikerketan PFASak detektatzeko metodo analitiko azkar eta fidagarri bat garatu duzu ezta? Zertan hobetu du lehendik erabiltzen zen metodo zaharra esan dezagun? Lehen, alde batetik bakarrik aztertu egin ziren 5 PFASak, eta orain lista hori handitu dugu 52ra. Eta han sartu ditugu bai PFAS historikoak, bai emergenteak, bai prekurtsoreak. Historikoak, emergenteak, prekurtsoreak? Historikoak izango ziren 40ko hamarkadetatik erabiltzen zirenak, eta gero prekurtsoreak dira PFASak eta historikoak sintetizatzeko erabiltzen direnak, eta emergenteak izango dira industriak berriak egiten ari dena erregulazioak direla eta. Zer diren esan dugu, zertarako erabiltzen diren ere bai, baina ez dugu esan zenbat PFAS mota dagoen, ez da zenbat dago gutxi gora bera? Gaur eguneko definizioaren arabera 7 milioi PFAS daude 7 milioi? Bai, erregistratuta. Eta, klaro, gaur eguneko tekniken arabera, era zuzenduan kuantifikatu ditzakego da estandarrekin eta bar, baina estandarrak ez dauzkagunean, ze da adibidez industriak ateratzen dituenean berriak edo estandar komertzialak ez daudenean, analizi zuzendua bai egin daiteke. Eta modu horretan ikusi daiteke bai momentuan, bai era retrospektibo batean, ze konposatu dauden guztira. Zuen metodoa 52 baino ez ditu detektatzen, ez da? Ez dakit gutxi den, edo asko. 52 horiek dira ingurumenarekiko esanguratsuak diren konposatuak, baina orain lan egiten ari gara era ez zuzenduan beste hainbat detektatzeko. Izan ere, ja egin dugu analiziak umeetan eta zenbait aurkitu ditugu. PFASei betirako kimikoak esaten zaie, irauteko duten gaitasunari erreferentzia eginez.
Eta ezaugarri horrek berak kezka sortzen du bizidunetan metatzen direlako eta epe luzera osasun arazoak eta gaixotasunak eragin ditzaketelako. PFASak bai lotu diala minbizi mota batzukin, gaixotasun metabolikoekin, obesitatea, sindrome metabolikoa, nahiko evidentzia sendoa dau erlazionatzen dituna PFASekiko esposizioak eta osasun arazoak. Munduan PFASik gabeko ingururik ez dagoenez, guztiok maila handiagoan edo txikiagoan gure gorputzean horrelako substantziak izango ditugula uste da. Ane San Romanen tesiak Gipuzkoako Goierri eta Urola eskualdeetako gazteek metatzen dituzten PFASen mota eta kantitateari buruzko evidentzia ematen du. INMA proiektuko parte hartzaileen laginak erabili ditu ikerketa egiteko. Epeluzeko jarraipen azterketa horretan, haurdun zeuden emakumeak erreklutatu zituzten, ingurumeneko kutsatzaileek osasunean nola eragiten duten aztertzeko, bai haurdunaldian, bai haurren bizitzan zehar. Jaiotzean eta 4, 8 eta 14 urterekin hartutako odol laginetan, 18 PFAS identifikatu dituzte. Urteen poderioz, mailak aldatu egiten dira eta antzemandako substantzia motak ere bai. Maila honek efektu akutu bat ez daue sortzen, ez dira hain maila handixak. Orduan arduratzen gauena da, esposizio kroniko horrek ze osasun efektu eukileken, ze kutsatzaile honek metatzen doiaz, gure gorputzetan, gure ingurunean, gure dietan, eta azkenean osasun efektuak izango dira, baldin badauz, efektu kroniko honen ondorioa. Emaitzek erakutsi dute, PFASak plazentaren bidez ez ezik, ama esnearen bidez ere jasotzen direla. Haurdunaldia eta bizitzako lehen urtiak oso etapa sentikorrak dira, hor garatzen dugulako gure gorputza, gure sistema neuronala dana, eta orduan etapa sentikor honetan gertatzen dian esposizioek eta horrek dakartzan efektuak gero gure bizitza danean mantendu leike. Pertsona baten laginak adin desberdinetan hartzeak aukera ematen du substantzia baten presentziak denboran zehar duen bilakaera aztertzeko. Gure bizitzan zehar dakun esposizio barri horreikin igoten fangeke edo kasu honetan PFAS batzuk debekatuta dauzenez, ikusten da PFAS horrein maiztasuna jaisten doiala apurka-apurka. Orduan, INMA proiektuak jarraipen proiektu bat izan da, ahalbidetzen dozku ikustia ea araudi europear horreik funtzionaiten dabitzen eta gure esposizio arrisku hori jaisten dabilen. Kohorte jakin batean egindako analiziek PFASen presentzia baieztatu dute eta horrek berak aukera eman du ziurtatzeko guztiok gaudela substantzia horien eraginpean. Danok gauz esposatuta ingurumen esposizio horretara, orduan ez dau inor garbi. Datu honek dialata Europar Batasunak eta munduko beste herrialde batzuk hartu daue erabaki moduan PFAS honek debekatzea. Orduan, uste hori oso adierazgarria dela eta esaten duzkula benetan osasun arazo bat izan leikela. Ez dago PFASik gabeko mundurik, baina kopurua jaisteko neurriak hartzen hasi dira. Ane, ikusi dugunez, zenbait PFAS arriskutsuak izan daitezke gizakiontzat eta debekatuta daude. Zenbat eta zergatik daude debekatuta? Berez debekatuta bakarrik daude bi, PFOS eta PFOA. Dira 8 karbonotakoak eta hauek debekatu egin dira adibidez sartaginetan, PFOA free etiketa ikusi dezakezu. Bai, tekstil batzuetan Frantzian batez ere, eta dira evidentzia gehien daukatenak hori
osasun arazoekin erlazionatuta daudela eta bar. Orain, legislazio berrietan sartzen ari dira beste batzuk, bai prekurtsoreak, bai emergenteak, adibidez elikagaietan bakarrik 4 daude regulatuta eta uretan 20. Konposatu hauek legislazioetan sartzeko evidentzia zientifikoa bai behar da. Eta horretarako monitorizatu behar ditugu eta ikusia ber zeintzuk agertzen diren, zeintzuk ez, eta horren arabera erabakiak hartu. Alegia, evidentzia zientifikoek esango dute PFAS berriak debekatu ala ez, ezta? Hori da, lehen erabiltzen ziren suteak amatatzeko aparretan, orain batzuetan kendu egiten ari dira eta fluorin free jartzen du, eta nire ustez bidea izango zen bakarrik erabiltzea konposatu hauek beharrezkoak diren aplikazioetan, adibidez industria aerospazialetan, medikuntzako gauza batzuetan, baina ez edozein gauzetan, adibidez kosmetikoetan ez dira beharrezkoak, textil batzuetan agian nahiago dugu hainbat, ez izatea hain errepelenteak edo ez hain iraunkorrak. Batzuk debekatuta daude, ez dakit geroz eta gehiago debekatuko diren, baina oraindik ere erabiltzen jarraitzen dugu, ezta? Produktu bezala onak direlako. Bai, azkenean, propietate oso bereziak dituzte, ura eta olioarekiko usagarritasuna, erresistentzia termikoa, ia kimikoki inerteak dira, beraz ez dira degradatzen, oso iraunkorrak dira, orduan propietate horiengatik aplikazio askotan erabiltzen dira. Hor, zuhurtzia printzipioa ere bada, ezta? Zer ondorio izan ditzaken produktu batek jakin arte ez erabiltzea edo kontu gehiagorekin ibiltzea, ezta? Kasu honetan aplikatzen da zuhurtzia printzipio hori. Bai, orokorrean Europako legeetan aplikatzen da. Eta ikusi da hori PFOS eta PFOA evidentzia handia daukatela, baina orain EKak adibidez saiatzen ari da 10.000 PFASak debekatzen. Eta zer da EKA, barkatu? European Chemical Agency. Eta ari da 10.000 horien peskizan edo. Bai, 2030 urterako nahi du 10.000 PFASak debekatzea. Ez bakarrik orain arte bi horiek debekatuta daudenak. Zuhurtzearen printzipioari jarraituz. Osendo, Ane, eskerrik asko, plazer bat izan da. PFASek eragin ditzaketen ondorio kaltegarrien gaineko kezka areagotu eginda Europa osoan. Ikerketek frogatu dute, substantzia toxiko horiek odolean, elikagaietan eta uretan daudela, eta sarritan maila kezkagarrietan. Europar Batasunak kimiko toxiko hauen debeku partzialak ezarri ditu dagoeneko eta murrizketa zabalago batean ari da lanean. Suteen aurkako aparretan eta elikagaien ontzietan debekatu dira eta urtengo urterako 100 materialetan, larruan eta kosmetikoetan muga zorrotzagoak ezartzea aurre ikusten da. Horregatik, duela urte batzuetatik ona, gero eta gehiago ikertzen da alternatibak bilatzeko. Alegia, kaltegarriak ez diren konposatu kimiko berriak, seguruagoak eta jasangarriagoak bilatzeko. Teknaliak Tornado proiektuan parte hartzen du. Betirako kimiko edo kimiko iraunkor gisa ezagutzen diren substantzia horien ordezkoen bila. Hain justu, estaldurak egiteko konposatu berriak garatzen dihardute. Tornado es un proyecto en el que... Tornado proiektuan ura eta olioa aldaratzen duten estaldura bio-oinarridunak garatzen ari gara. Izan ere, aldarapen hori da PFASek duten ezaugarrietako bat. Estaldura berrien diseinutik bertatik, produktu eta prozesu seguru eta jasangarriak erabiltzen ari gara. Y procesos seguros y sostenibles. Europa osoko zentro teknologiko, enpresa eta unibertsitateek parte hartzen dute proiektuan. Koordinazio orokorra Teknaliak darama. Laborategian hainbat materialen estalduren oinarriak garatzen dituzte. Concretamente en Tornado estamos desarrollando los recubrimientos para... Tornado proiektuan 3 sektoretarako estaldurak garatzen ari gara. Bilgarrietarako, ehungintzarako eta zartaginetarako.
Adibidez, bilgarrik eta ehungintzarako Urroñarriko estaldurekin ari gara. Horrelakoak erabiltzen direlako sektore horretan. Eta zartaginen kasuan solgel prozesua erabiltzen dugu estaldurarako. Nos hemos centrado más en los tipos de recubrimiento solgel. Polimerizazio prozesu baten bidez, lehen gaia, hau da monomeroak, elkartu egiten dira, ura eta olioa aldaratzeko gaitasuna duten polimeroak sortzeko. Este es uno de los recubrimientos que he comentado que estamos Hau da garatzen ari garen Urroñarriko estaldurretako bat. Es decir, tenemos un polímero que está disperso Uretan dispertsioan dagoen polimero bat dugu. En este caso, Eta ehunean eta paperean aplikatzen dugu. Aplicamos este recubrimiento. Lehortzen uzten dugu eta gero dagozkion karakterizazioak egiten ditugu. Hacemos las caracterizaciones pertinentes. Ehunaren gainean zabaldutako estaldura lehortutakoan, emaitza ikusteko koloreztatutako ur tanta bat eta olio tanta bat jarri dituzte gainean. Konparatzeko, estaldurarik gabeko oihal baten gainean ere tantak bota dituzte. Ekintza bera errepikatzen dute paperaren gainean. Kasu honetan, ura eta olioaz gain, mahonesa eta ketchupa ere erabili dituzte. Bi probek erakutsi dute, garatu dituzten eta toxikoak ez diren polimero sintetiko horiek, PFASak duen estalduren pareko aldaratzea ahalmena duela. En el caso de las sartenes, pues... Zartaginen kasuan, aluminioan jarritako estaldurak ura aldaratzen duela ikusten dugu. Repele el agua que vamos a aplicar. Proiektuko beste parte hartzaileen lana izan da gehigarriak sortzea, formulazioak egitea eta beste polimero batzuk sintetizatzea. Elkarlanaren bidez, prototipo batzuk sortu dituzte. Ketchupa eta mahonesa biltzeko poltsatxo batzuk esaterako. Eskala industrialean ekoizteko gai direla ere frogatu dute. El futuro de la sustitución de los PFAS creo que Produktu batzuetan PFASak ordeztea oso zaila izango dela uste dut. Pertsonen segurtasunari eragiten diotelako. Horregatik, benetako ordezko bat lortzen ez bada ezingo dira alboratu. Beste sektore batzuetan ordea, produktuek behar dituzten ezaugarriak lortuko dira, baina agian ez dira izango PFASenak bezain onak. Hala ere, erabiltzeko modukoak izan daitezke. Sin embargo, sí que van a presentar los requisitos necesarios para poder tener un uso. Epe motzean PFAS guztiak ordeztea ezinezkoa izango bada ere, zientzialari hauek dagoeneko ari dira alternatibak lortzeko pausoak ematen. Ez da berria, gizakiak sortutako kutsadura planetako txokorik urrunenetara iristen dela, eta PFASak ez dira salbuespena. Toki hotzetan gertatzen den fenomeno bat da distilazio globala. Elurrak airean dauden konposatuak, kasu honetan PFASak nolabait harrapatu egiten ditu, eta gero lurrera jaitsi eta izotz bihurtzen denean berarekin gordeko ditu. Urtetan, Artikoko izotzak kutsadura metatu du horrela. Orain ordea, urtzen ari da, eta kutsadura zahar berri hori askatzen. Batez ere hango bizidunek jasango dituzte ondorioak hasieran. Metabolismo mantsoa dutenez, luzaroago iraungo dute substantzia horiek euren organismoetan. Baina epe ertainera, denbora kontua da PFAS horiek berriz ere sortu diren lekura bueltatzea. Gurera, alegia. Datorren astera arte, agur!